Irakaskuntzaren ikerketa programaren lehenengo edizioko irabazleak zarete. Zer suposatzen du aitortza honek eta nola hartu zenuten berria? Niretzat kriston berria izan zen, ez nolako espero egia zen dei hori jasotzea, eta ikerketa munduan sartzeko ere aukera, ez? Orduan, itzela, bai. Bai, nire oso pozik egon nintzen, dei hori jaso nuenean. Ez nuen espero bereziki parte hartza handia egon delako, eta hori pozik ikusita nire ikerketa gaiak interes hori pizten zuela, eta hori ematen dit bultzada bat pixkat proiektu hau buruaino eramateko. Nire berdin, pozez eta ilusio handiz, nolabaiteko errekonozimendua delako, gure kasuan jorratzen gabiltzan ikerketa lerroak interesa dutelako gizarte mailan eta aplikagarritasun bat bilatzeko bultzada bat dela, ez? Eta bai, pozik jasotako berriakin. Ikerketaren munduan bete-betean zaudete orain. Ikerketa akademikoa ezagutzen zenuten aurretik? Bai, ezagutu bai, ni beste lan batzutan aritutakoa naiz denago, eta horren pixkaturrun ikusten nun, eta tesi egiteko aukera sortu zitzaidan arte, ez nire burua hortan gehiagi proiektatzen, baina oraindik deskubritzen ari naizen mundua da. Baditu bere alde honak eta alde txarrak lan profesional guztiak bezala, pentsatzen dut, baina ez dakit. Nolen ez momentuan zaudut? Nire kasuan nik jada 5 urte edo badamatzate ikerketa akademikoan, nire kasuan nik gradua bukatu nunetik aukera Eusko Jaurlaritzako betka baten bidez, aukera izan nun ikerketa talde baten sartzeko, eta hor konturatu nintzen benetan asko gustatzen zitzaiten gauza bat zela. Eta orduan gradu bukatu nunetikan beti egon naiz harremanetan ikerlari ezberdinakin eta proiektu ezberdinetan. Orduan hor badakate nolabaiteko hortan banabilela. Eta, zuk aipatu esan bezala, erronkak, bai, ez da, landanak bezala, denbora da zerbait proiektuak edo artikuluak edo publikatzeko orduan badala zerbait kontuan izan behar dana, eta ikerketa eta zientzia bada zerbait, denbora eskatzen duna, prozesatzeko, hausnartzeko, eta hori bada denboran. Ez da beti egoten. Ez denbora beti presiopean. Egia esan niretzat guztiz berria da. Ikusten duan zuek esperientzia gehiago dakazue. Eta ni gradu amaierako lan egiten nahi naiz. Eta orduan hori niretzat mundu berria da. Ez nuen espero egia esan horretan sartzeko aukera izango nuenik edo. Eta orduan hori erronkak suposatzen dut leku guztietan bezala erronkak egongo dira, ez? Eta batez ere ikerketan denbora aldetik, ze ikerketa gaia aukeratzen egingarriak izan dira, ez? Eta orduan horretan ere erronkak ikusten ditut. Bai, eta gero, niri tesiarekin gertatzen ari zaidan zerbait da, lehenengo aldia da lan batean nik daukadana lanaren erantzukizun handiena, eta batez ere erantzukizun hori ez dena inpartekatu, ez bete daukazu zuzendariaren gida laguntza hori, baina azken finean erabakiak eta prioritateak, lehentasunak, lan martxa guztia zuk antolatu behar duzu, eta orduan ni nire burua asko ari naiz ezagutzen. Bai, baita ere, azkeneko urtean nago, segituan bukatuko dut, eta bai, uste badala lan pertsonal handiak hartzen duen proiektu bat, eta ikerketak ere uste dut alor hortatik badoala, orduan bai, ikusti izadoz horrekin. Alderdi oso desberdinak ukitzen dituzue nork zuen esparruan, soziolinguistika, demografia, ongizatea. Konta iezaguzue, labur, zein helburu nagusiei erantzuteko eta nola egiteko asmoa duzuen? Nire kasuan, nik aurkeztutako proiektuan izena beherakada demografikoa Euskal Herriko erakundeen erronka nagusia da. Izenburuak esaten du bezala, gaur egun gizarteak zahartze demografiko horren ondorioz ikusten da erakundeek arazo ezberdinak pairatu ditzazketela horren ondorioz.
Horren arira, bi helburu nagusi ditu nik aurkeztutako proiektuak, aurrena izango litzake egoera honen ondorio zein egoeratan dauden Euskal Herriko erakundeak zein egoeratan dauden ikustea, eta beste aldetik izango litzake zein estrategia dabiltzan sortzen eta diseinatzen egoeranen honi aurre egiteko. Nire tesia berez badu adar soziolinguistiko bat eta proiektu honetan hori da landuko dudana, baina berez ni irakasle izandakoa naiz, zehazkan murgiltze ereduan. Eta orduan segitut ikasle talde bat, sekuentzia didaktiko baten bidez, prestatzen zuna ahozko handia ditzen den froga bat, eta da ahozko argudiaketa bat, epaimahai baten aurrean egiten dena. Eta ikasle talde hau da bakarra eskubidea daukana euskara baliatzeko azterketa hortan. Orduan guk egin dugun lanketa izan da egoera komunikatibo horri erantzuteko zein estrategia, zein baliabide linguistiko behar dituzten ikasle horiek, identifikatu ditugu eta landu ditugu beraiekin. Eta ikusi dugu, egin dugu bi talderen konparaketa eta ikusi dugu funtzionatzen duela. Baina kontua da, azterketa hortan badagoela beste dimentsio bat edo beste problematika bat dena egoera soziolinguistikoari lotua. Eta hau da, epaimahai hortan, 2024 urtean gertatu den bezala, gertatu daiteke egotea pertsona bat ikaslei beraien hizkuntza eskubide hori bururaino eramaten uzten ez ziena. Eta orduan egin nahi duguna da, berriz egin dugun lanketa horri erreparatu, eta landu ditugun hausnarketa soziolinguistikoek zein eta egin utzi duten ikusi, gerorako diseinatu ahal izateko testuinguru hortako, baina oro har ikasle euskaldunen alduntze soziolinguistikorako teknika batzuk. Oso interesgarriak izango hori, gradu amaierako lan ere izango da. Orduan pixkat motzagoa da. Eta nire ikerketa galdera nagusia zein gobernantza behar ditu gizarte zerbitzuen euskal sistemak zaintza bermatzeko da. Oso galdera zabala eta dimentsio asko hartzen ditu, ez? Azkenean zaintza bermatzeko arlo pilo bat kontuan hartu dira, ez? Orduan, ni zehazki galdera horri erantzuten laguntzeko edo alduntzeko ez beste galdera bati erantzungo diot. Eta bigarren galdera da eredu hirukoitzaren arteko harremana zaintza bermatze horretan nolakoa den aztertzea da. Azkenean eskumenen banaketak dakar Eusko Jaurlaritza egotea, diputazioa, udaletxeak eta guzti horien arteko harremanak modu batean zaintza bermatzeko eginak daude. Eta horretarako ere kasu bat erabiliko dut, pixkat ikerketa diagnostikoa bezala izango litzateke hasieran, baina gero kasu batean nola ematen den ikusiko da. Hori izango litzateke. Zergatik heldu diozue egoera zehatz horiei? Zerk eraman zaituzte bakoitzari eremu horiek lehenestera? Nik zaintza gizarte lana ikasten egin zen azkenean gizarte lana ere zaintza sozialean implikatutako disiplina bat da. Orduan, nik zaintza aztertzen nahi nuen, baina erakundeetatik, erakunde publikoak ematen duen zaintza hori aztertzen nahi nuen, ez? Eta orduan, gizarte politikak ere interes handia pizten dit, ez? Eta orduan, gizarte politika horien arteko harremanak ere ikusten nahi dituen, eta horregatik zehazki. Ni berez tesia egiten hasi nintzen nire irakasle lanetik sentitzen dituelako edo ikusten dituelako erronka batzuk eta momentu batean konturatu nintzelako nire lana ondo edo hobeto egiten saiatzeko urrunago beharra neukala hausnarketa batzuetan eta lehen esan zu ikerketan denbora justua izaten dela, baina irakaskuntzan ez dakit oraindik eta justuago, baina behintzat ez dago denbora gehiegirik pixkat pausu bat atzera eman eta gela barruan eta ikastetxean eta lurraldean gertatzen den guztiari erreparatzeko. Orduan hori aukera eukunen horretarako eta bereziki ni atzerriko hizkuntza irakaslea nintzen, baina murgiltze sisteman eta orduan iruditzen zitzaidan testuinguru horretan denek behar dutela, ez? Irakasle guztiek eta egile guztiek
eragile guztiek behar dutela euskararekiko, euskara zentroan jartzearekin ados egon eta inplikazio bat eta hortik abiatu ginen eta gero tesiaren bideak bakizu nola hasten, baina nezitak izuzen izango direna da. Nire kasuan, psikologa naiz formakuntzaz eta nire espezializazioa da erakundeen psikologian. Betidanik interesa handia piztu dit erakundeetan gertatzen den guztia. Eta horren harira pixkat, eta ikusita ze aidan gertatzen gaur egun gure erakundeetan. Eta ez bakarrik epe motxean, baizik eta epe luzea, gure gizartean ematen dian aldaketa ezberdinak ze eragin izango duten hauetan. Eta horregatik proiektu hau eta ikerketa lerro hau.